Ongi etorri berandu egira, Antonio Basagoitik esan du Patxi López oso langilea ez izateaz gain, Homer Simpsonek baino titulo universitario gutxiago dituela. Basagoitik esan duenaz pentsatu behar dut. Patxi Lópezek erantzun du hori ez dela egia, berak badituela tituluak. Kontua da, lehendakari izendatu zutenean posaren posez ospatzen istripu bat eukizuela. Ez du diploma beharko gehiago! Listoa naiz, sozialistoa naiz, sozialistoa, listoa naiz, tapesoekoa, listoa naiz.